Gehiagorekin, gehiagotan. Horixe da aurtengo Euskaraldiaren leloa eta ahobizi eta belarri prest ugari izango dira mezua praktikan jartzeko prest. Baina aurtengoa konpromiso kolektiboa izango du, era guztietako entitateak ariguneak prestatzen ari baitira. Ariguneak euskaraz eroso aritzeko guneak izango dira, pertsonek osatuak. Orain 2 urteko zenbakietatik hurbil dira, baina lozorrotik irten da indar berriak espero dituzte. Oraingo 325 herri batzordek eman dute izena aurtengo Euskaraldirako entitateak berriz 3.200 arigune prestatzen ari dira eta hauetan 10.000 lagunen konpromezua lortu dute. Antolakuntzatik animatu dituzte entitateak parte hartzera. Beren posibilitateen arabera eman dezaten urrats hori, baina animatu egin nahi ditugu. Dagoeneko izena eman eta ariguneak prestatzen ari diren entitateetako ordezkariek euren konpromisoa berretsi dute. Eta elkarlanean besterik ez dugulako lortuko euskararen garapen eta iraunkortasun hori. Gure kolektiboak identifikatzen, ariguneak, ja ze ideia ditugun. Eta ariguneak sortu behar ditugula, bai kanpora begira, baino eta barrura begira ere. Erakundeen izenean Eusko Jaurlaritzak konpromiso kolektiboaren garrantzia azpimarratu du. Eta bigarren edizioan gainera aukera edukiko dugu eta modu kolektiboan erantzuteko. Izena emateko epea zabalik dago oraindik.